Gaur energiaren inguruko prentxaurreko honetan eta energiaren inguruan herri honetan ere behar den herri itunaren inguruan hitz egitera gatoz, ez. Zentzu horretan esango genuke sarrera bezala askotan hitz egin dugula baita areto honetan ere ezkerrak dituen betebeharren inguruan, betebehar politikoa, betebehar etikoa buruz, eta beti ere planteatu izan dugu ezkerra baduela betebehar nolabait ere funtsesko bat, eta da bere jendeari eta herriari egia esatea. Eta zentzu horretan askotan aipatu izan dugu betebehar hori ezker independentistak beti ere zorrotz, nolabait ere kunplitu egiten duela herri honetan, ez? Askotan hitz egin dugu hemen involuzio antidemokratikoaz, eta gaur energiari buruz hitz egin nahi dugu, eta energia sortzen dituen, aldaketa klimatikoa sortzen dituen arazoi buruz hitz egin nahi dugu, eta horren aurrean ze motatako neurriak planteatzen ditugun. Beraz uste dugu politika omen berri honetan, propaganda asko egiten dela, eta gaur propagandatik haratago guk berriz ere egoera objektiboari buruz hitz egin nahi dugu, eta egoera objektibo horretan gure egia, guretzat egia objektiboa dena azpimarratu nahi dugu ez. Eta guk argi eta garbi esan behar dugu munduari erreparatzen diogun honetan eta askotan erreparatu diogu badagola hitz bat, gure ustez oso importantea dena, eta mundua azaltzen nolabait ere lagundu egiten duna, eta hitz hori da krisia. Mundu honetan krisi asko daude eta krisi struktural handiak daude. Eta askotan aipatu izan ditugu krisi horien gainean eraikitzen ari dela nolabaiteko estrategia autoritario bat munduan, herrien kontrakoa, gizakiaren kontrakoa eta bizitzaren kontrakoa. Eta zentzu horretan askotan aipatu izan dugu badela krisi demokratiko bat, badela krisi ekonomiko bat eta baita ere badagoela krisi klimatiko bat edo inguru giroaren krisi larri bat. Eta zentzu horretan berriz ere esatera gatoz propagandatik haratago momentu honetan neoliberalismoak eta kapitalismoak mantentzen duen estrategia politiko, sozial eta ekonomikoek bizitza arriskuan jartzen ari dela herri mundu osoan eta planetan. Eta beraz, esan dezakegu momentu honetan jendeari esan behar zaiola argi eta garbi planteatzen ari diren produkzio moduak, konsumo moduak, politika energetikoak bizitza bere osotasunean arriskuan jartzen ari direla munduan, eta baita ere Euskal Herrian. Eta zentzu horretan mundutik Euskal Herriera etorrita, kasu honetan hiru probintzietako errealitatera, ekartzen gaitu hitz egitera aldaketa klimatikoari buruz eta politika energetikoari buruz. Eta horrek esan nahi duen guztiarekin, eta zentzu horretan guk ardura guztiarekin jendea nola baitere informatu nahi dugu, nola baitere herri honek baduelako erronka izugarri bat gai honetan ere bai, eta herri honek honetan ere bai herri akordioak behar dituela. Zentzu horretan, esan dezakegu zertzelada batzurekin besterik ez bada ere, gure egoera zein den momentu honetan. Esan dezakegu momentu honetan gure herrian energia berriztagarrien kopurua 8% dela, Europar mediatik desente urrunduta. Esan dezakegu bagerala herri bat oso dependientea termino energetikoetan. Esan dezakegu hemen gasaren aldeko apustua egin dela, eta ez berriztagarria diren energiaren inguruan. Eta esan dezakegu, besteak beste, adibidez, propagandazko egiten baldin bada ere, gazi xuriketak edo negutegi efektua duten emisioen inguruan, gure herria Europar mediatik gora dagoela. Eta beraz, berriro ere, esan nahi dugu, gauza bada propaganda eta beste gauza batzu dira datu objektiboak. Eta hori da, gure herriaren, zertzela gero Mikelek gehiago hitz egingo du honetaz, zentzu horretan, zein dan gure realitate objektiboa. Eta guri kezkatzen gaituen errealitate batetaz hitz egiten ari gara. Horregatik, kasu honetan ere bai, guk herri akordio bat eskatzen dugu, herri akordio bat sustatu eta sustatu behar dela esaten dugu, eta hori gainera egin behar dela prozesu oso parte hartzaile eta demokratiko baten bidez. Guk uste dugu, herri garatuenak ez dutela zalantzan jartzen, hauteskundiak jun, hauteskundiak etorri, zeintzu diren funtsesko zutabeak bere herrialdetan. Zoritxarrez Euskal Herria, estatu ez dena oraindik, baditu zailtasun ikaragarriak, beti ere esparru guztiak leia partidistan jartzen dituelako, funtsezkoak izan beharko litzatezken akordioak burutzeko. Herrialde garatuenetan,
herri akordioak daude, estatu akordioak daude, eta guk konbentzituta gaude, estatu izateko lehenik eta behin estatu politikak egin behar dela Euskal Herrian ere bai. Eta zentzu horretan uste dugu badela gai batzuk herri akordioen bidez gainditu beharrekoak. Bata da energia, politika energetikoa, eta gaur horretaz hitz egiten eroitzegitera etorri gera, baina baita ere hezkuntza arloetan, nazioarteko politika gintzan, politika industrialetan eta barretan guk uste dugu herri garatuenek badituztela nola baiteko eroskubide sozialaren defensan, badituztela herri akordioak. Eta gu gaur, energiaren herri akordioaren aldeko apustu egiten dugunez, energiaren herri akordioaren apologia egitera gatozuna, eta gainera gero Mikelek azalduko duen bezala, ba konkretuki zediran planteatzen ditugun gauzak helaraztera gatoz gaur onera.